Hurrengo asteetan izango ditugun jai egunetan mugikortasuna handitzea aurre ikusten da. Hori dela eta garrantzitsua da babes neurriak zorrotz betetzea. Aste santuan zehar, Mari Errota eta itsasargia ikusteko eskaintza zabala emango du turismo bulegoak. Udalak eta zinemazaleen elkarteak ikusgarri zine aretoko kultur egitaraua indartzen jarraitzeko hitzarmena sinatu dute. Artistek haien lanak erakusteko aukera izango dute udako arte erakusketan. Bihar hotza eta zaparradak izango ditugu. Ni betxin geratuko naiz. Osa, pilo bat itxeko daukagu zeta. Urte bat igaro da gure bizimoduak aldatu zirenetik. Etxeetan sartzera derrigortu gintuen pandemia hasi zenetik. Denbora honetan zehar gorabera asko bizi ditugu eta egoera gogorrak egon badira ere, elkar zaintzen ikasi dugu. Aurreko astetik Euskal Autonomia Erkidego osoan mugitzeko aukera dugu. Covidaren intzidentziak bera egin du azken asteetan, eta ondorioz mugikortasunean ere erraztasunak eman dira. Osasun egoera hobetu bada ere, aurretiaz ikusi dugun bezala, edozein momentutan okerrera egin dezake, eta hori ez gertatzeko oso garrantzitsua da babes neurriak zorrotz betetzea. Bestalde, gogoratu bihartik aurrera zapatu, domeka eta jai egunetan eskolapeko oinezkoen gunea handituko dela. Ator eta Gailo tabernen arteko bidean ere oinezkoei lehentasuna emanez. Bestalde, Santa Katalinan zehar, karabanak aparkatzea debekatu egingo da. Aste santu honetan, Lekitoko turismo bulegoak bere eskaintza handituko du. Apirilaren 1 laura bitartian, goizeko 10 iruretara eta arratsaldeko 4 zazpietara irekiko ditu ateak. Beste egunetan berriz, bere ohiko ordutegia mantenduko du. Mari Errota ere berriro irekiko da. Apirilaren 1 laura, goizeko 10 eguerdiko ordubietara bitartian, zabalik izango duzue eta bisitak doan izango dira. Bertan, Lea ibilbidearen inguruko azalpenak ematen dituen interpretazio zentroa aurkituko duzue. Ibilbide hau, ardoaren eta arrainaren ibilbidea edo GR18 bezala ezagutzen da. Lekittotik Oionera doan ibilbidea hain zuzen. Itsasargiak ere bisitak jasoko ditu aste santuan zehar. Bertan, itsas nabegazioaren oinarriak ezagutu eta itsasontzi batean bidaia virtuala egin ahalko duzue. Informazio guztia lekeitioturismo.eus orrialdean aurkituko duzue. Aste santu honetan eskaintza ezin hobea izango dugu Lekitton. Udalak eta Lekittoko zinemazaleen elkarteak lankidetza hitzarmena sinatu dute hurrengo urteetan zehar ikusgarri zine aretoak kalitatezko kultur egitarau zabala jasotzen jarraitzeko helburuarekin. Zinemaz gain, kontzertuak, antzerkiak eta ikuskizunak antolatzen dira bertan. Pandemiak eragin handia izan du kultur arloan eta iazkoa oso urte zaila izan zen. Covidak oso eragin gogorra eduki dau kulturan, orokorrean, zinean bebai, musika taldietan bebai, eta elkarte moduan asko igarri da. Lehengo eta behin, 2008 urtean 4 hilabete zinea sarratuta eduki gendun, eta urte horretarako eduki gendu zen ekintzak sarratuta, asko bertan bera geratu ziren, edo atzeratu biharra eduki gendu zen. Apur bat gauzia hobetzen holan izan alba da, jundanean, taldiak gutxinaka baietza emoten jundira 2008 batera behira, eta urtarrian beste hilabete sarratuta egon da gero, esan likeze hasi gaila apurtxu bat argizia ikusten. Osasun egoera hobetzeak ikuskizunak antolatzeko aukera eman du.
Gaur esaterako Gatibu taldearen kontzertua dugu. Zinemari dagokionez, ikusle kopuruak bera egin du, behar bada pandemiaren aurrean dagoen beldurraren ondorioz. Batez be jente nagusian aldetik igarri dugu jaitsiera hori, eta nik usten dut apur bat txerto kanpainia aurrera ez junean, bilur hori jungo dela, eta jentia hartuko dela sinea etorteko joeria, eta geldika normaltasun batera helduko dela. Zineman segurtasun neurri guztiak betetzen dira lasaitasun osoz, ekintza guztiez gozatzeko. Astebururo eskaintza paregabea izango dugu ikusgarri zine aretoan. Zatoz! Lekitxoko udako arte erakusketan izena emateko epea zabalik egongo da apirilaren 17 arte. Erakusketa honek alor ezberdinetako artistengana heldu nahi du arte aniztasunaren isla izan dadin. Izena ematean, artistak bere lanen argazki eta dokumentazioa aurkeztu beharko ditu. Eta lehentasuna Lekitxoko eta eskualdeko artistek izango dute. Erakusketan parte hartu nahi dutenak, Lekitxoko kulturretxera hurbil daitezke izena ematera. Edota kulturetxea abildua lekeitio.eus helbidera idatzi. Oinarriak lekeitio.eus orrialdean daude eskuragarri. Deberías haber escuchado ese pálpito. Como yo te estoy escuchando ahora. Puedes hablar conmigo. Soy el único amigo que tienes. Pequeños detalles. Sheriff batek, Washington, eta hilketa detektibe batek, Malek, elkarlanean jardun beharko dute serieko hiltzaile maltzur bat harrapatzen saiatzeko. Los detalles más insignificantes son los que te destrozan. Los que te entierran. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Eguraldia. Gaur atzo baino hotz handiagoa egin du iparraldeko eta iparrekialdeko haize indartsuaren ondorioz. Bihar fronte bat iritsiko zaigu goizean goiz eta euri ugari utziko digu. Zaparrada mardulenak batez ere goizean espero ditugu. Arratsaldean sakabanatuagoak izango dira. Iparraldeko haizea bizi ibiliko da eta hotz sentsazioa handitu egingo du. Zapatuan iparraldeko eta iparrekialdeko haize finak hotz sentsazioa handitu egingo du. Baliteke prezipitazio apur bat egitea, baina oso gutxi. Elurkota 500 eta 600 metro inguruan egongo da. Igandean zerua estallita egongo da egun osoan, eta baliteke tantaren bat bustitzea batez ere arratsaldean, baina egitekotan oso gutxi egingo du. Iparraldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak 2 gradu inguru igoko dira. Hurrengo asterako giro aldakorra espero dugu, hori bai, temperaturak epeltzen joango dira egunez egun. Argazkiekin bukatzen dugu gaurko eguraldia, Ziprik hain zuzen, udaberria gerturatzen doala erakutsi nahi izan digu ondorengo argazkietan. Gogoratu gainera zapatu honetan sartzen garela udaberrian. Beste hau Miren Mentxakak bidali digun argazki ederra, Garraitzirlatik. Jon Kareagak beste egunsenti ederrauek bidali dizkigu. Asteartean itsasontzi asko ibili ziren gure kostaldetik gertu, Berdeletan eta Antxoatan. Amaitzeko Flor HT, Andoinek, gaur atera dituen argazkiekin bagoaz. Eskerrik asko zuen argazkiak gurekin elkarbanatzeagatik. Beste barik, alde neurrian asteburuaz gozatu eta hurrengo asterarte.